Otsailaren 26an datorren asteartean iluntzeko 7:30 Bermeoko Santa Eufemia elizan Ramon Garaizar txistularia gogoratzeko Ramon Garaizar in memorian kontzertua antolatu du Bermeoko udalaren musika eskolak. Garaizar 14 urte ibili zen txistu eta silbote jotzaile eta kankinkabara txistu taldeko sortzailetako bat zen eta bertako partaidea. Otsailaren 26ko kontzertuan Ramon Garaizarrentzako idatzitako 3 pieza estreinatuko dira. Jon Ibarraren Izarrargia eta Legoie eta Maria Kolinoren Joan eta Gero. Ondoko taldeek hartuko dute parte kontzertu hunkigarri honetan. Haize taldeak, soka, flauta eta gitarra taldeak, albokalariak, konboak, koro txikiak, kantariak eta arrekatxutxa eta kankinkabara taldeek.